Aurtengo ekitaldiak niretzako zentzu berezi bat dauka, ze urte batzuk ja hontan ibilita gero ekintzailetza sustatzen gure ikasle eta ikerlarien artean, ja argi ikusi dugu zein dan gure erronka. Eta erronka da pertsona eraldatzea bera izan dadin inguruenean ikusi nahi dugun aldaketaren protagonista. Pertsonek eraldaketa hori ikusteko urteetan zehar jaso behar dute formakuntza, bide laguntza eta konturatzen gea, hemendikan ateratzen direnean beraien enpresetan edo sortzen dituzten proiektu berrietan benetan egiten dutela aldaketa prozesu hori. Guzti hori izan da aurtengo toke romantikoa eman dioguna gure lan egiteko modura, eta hurrengo urtera hortan lanean jarraituko dugu Inner Development Goals aipatu dugun erronka horrekin. Nola nik barrutik aldatu behar dudan kanpoan sortu nahi ditudan lanpostu duinak eta enpresa duinak aurrera eramateko.